Adi kirolariak. Adi kirola eta garagardoa maite duzuen guztiak. Garagar kirolen lehen edizioa heldu da. Zatoz ezkaba festera. Ordoaz frogak, laten bilketa. Lata bakoitzak kontatzen du eta banan-banan bere lekuan utzi behar dira. Adi, oso garrantzitsua da hidratatua mantentzea. Kirolak eta garagardo artisauak bat egiten dute zuri lata emateko. Kupel lasterketa, emozioz edo garagardoz beteriko 25 kilo. Gauza bera dena. Ean hori izten den lehen, kupela biraka eraman gabe. Erne, eman izena zure kuadrillarekin. Ausartuko zara? Izen emateak irekita daude. Pasa malta zakua. Lankidetza oiuak eta joan etorri handia. Izerditu ezazu lupulua. Giza frogan, kupelak arrastatu. Zure giharrak trebatuko dituzu litroz betetako kupeletik tiraka. Gero, zure zainetan zehar korrika egingo dutenak. Eta azkenik nola ez, sokatira. Indarra, erritmoa eta estrategia. Irabazleentzat, barra librea. Garagar kirolak. Hemen garrantzitsuena, parte hartzea da. Mota guztietako birrak izanen ditugu. Alkoholik gabekoak barne. Hemen inor ez baita egarriz geratuko. Porrota ospatzen dakizula erakutsi eta neurri zedan. Gora osasuna, kirola eta garagardoa.